Zeukan zapata fabrikia. Hori da. Gero, ba, gerra ostian etxako nondo joan, ba, gertera abertzalia zalako, eta etorri arekin ezin zeben familitxea dana gorrisekin, da gero etorri ziren eako, ba, hori nekua ezin izin zeben zuzendu. Honek ekonomia ondo doia, oinarte ondo joan da, da epe luzia, ne, badari egu amarr urtero, maustu, eh? Nik usten dut, ondo joan da. Momentu honetan, ez dago gaizki. Ondo dago. Langabetzaik ez dago. Eta nik uste dut aberatsaztasun asko dagola Euskal Herria. Baina, ze etorri leike, ez da? Bueno, ba, oindaren horrek, laino beltzorrek, ba, alde batetik usten ditugu, ba, hau honek, krisis finanziera honek, horren eragina, ez daki, usen batera ino izango dan. Da nik uste dut gaur egun inok ez daki zela. Baina, ekonomia azkenian da konfiantza. Eta konfiantza hori galtzeko erozer gauza nahikoa izeten da. Da horrek egin leike hori. Euskadik, Espainiakin konparau eskerio ondo dago. Baina, Espainia, Euskadik dan mota lurraldea izan da, ez da konparau bihar Espainiakin ja Frantziakin. Baizik, Europako regino aurrian da bizten reginoekin. Ba, biera eta olako elzarre eta horretan ekin ulertzen duzu. Eta usten dut, konsensorako kultura bada hola, Euskal Herrian. Nik usten dut, hortan ez da hola akatzik, baizik, ara, nik usten dut gaur egun postura maximalista honek, batez behela dauzkanak, horrek, hola inora ezin leike joan. Da horrek oztopatzen ditu, horrek eusa horretanak. Zu ezin zeike, kanpora joan, ba, aztien hobetama bost ordu lan egin behar dela eskatzen Alemanien igoerak daudenean. Zaitxe, kompetitibidea galduko ginuke, da hori gure azken fina izango ditzake. Ulertzen duztazu. Labeekin, ba, nik noi ez errezatera, baina momentu ondan bisak elkarrekin doiazte, eta, bueno, baina nik usten dute, hemen gauzia komplikau dela, elak, hori, 2000 garren urtien hori onartu zeban estrategia hori lanien hasi zanetik, orduan dik izenda, eta gu beti ba, hartu emarek ukitzu sindikatuan ekin, eta azkenengo metala konbentzioa metalekoa Gipuzkoan be, elabarek firmeu zen, lab, komisiones obreras eta UGT-ekin.